Kaixo neskak, zer moduz? Bueno, hemen tutoriala light erritmoarentzako. Bideo honetan zurdoak ikusiko ditugu. Eta hasi esaten, hori, zurdoetan izaten ditugula lehenengo zurdoa, bigarren zurdoa eta korteko zurdoa, bai? Behintzat guk erabiltzen ditugunak. Lehenengoa grabeena izango litzateke eta kortekoa agudoena. Eta bigarren zurdoa berriz erdikoa. Beraz, light erritmoa esplikatzeko struktura horretan hasiko gea ikusten oinarria. Oinarria emango digute lehenengo eta bigarren zurdoak. Oinarria gainera batuka da osoari musikatresna guztien erreferentzi izango dira, ze etengabe egingo dute metronomo bezala, bai? Egingo dute pin, pun, pin, pun, pin, pun, pin, pun. Eta horrek lagunduko digu gure musikatresna ere nundoan, hankak nundoa zen, abiadura, referentzia izango dira. Pin, pun, momentuz, hori, jarriko diegu hitz horiek, bigarren zurdoa pin, lehenengo zurdoa pun, eta kortekoa pam, bai? Hasiko gea oinarriarekin, orduan, pin eta pun, bai? Hasten da lehenengo golpea bigarren zurdoa ematen, eta bigarrena lehenengo zurdoa. Pin, pun, pin, pun. Bale, banaka. Zurdo grabeena jotzen badezue, lehenengo zurdoa jotzen baldin badezue, bigarren golpea tokatzen zaizue. Beraz, hasiko zaete isiltasunarekin, eskuarekin. Bai? Lau kontatu ondoren, eskua, golpe, eskua, golpe, eskua, golpe. 1, 2, 3, 4. Gozatuz golpe hori. Eta bigarren zurdoa jotzen baldin badezue, hasiko zarete golpearekin. Beraz, golpe, eskua. Golpe, eskua. Golpe, eskua. 1, 2, 3, 4. Bai? Eta esan bezala, biak batera, entzungo litzateke, dezakezue biak batera joz. Kortekoa ikusiko dugu, honek jartzen diolako pixkat erritmoa zurdoei, eta esplikatzeko egingo duguna da bizatitan banatu, bai? Esan korteak gehien bat hemen egingo duela kontra, bai? Beraz, oso adi egon behar gea gure oinarriei, lehenengo eta bigarren zurdoen oinarriei. Eta lehenengo zatia probatuko dugu, esplikatuko dizuet. Lehenengo zatian kontra hauek sartuko ditugu eta izango da lehenengo kontran golpe bat eta bigarren kontran bi golpe. Bai? Noiz izango da kontra? Bigarren golpearen ondoren. Lehenengo zurdoaren ondoren. Bai? Pin, pun eta kontra. Orduan, esan dugu kortearena pam deitzen diogula eta lehenengo zati hori izango litzake. Pin, pum, pam, pin, pum, papam. Bai? Lehenengo kontra, golpe bat, bigarren kontra, bi golpe. Pin, pum, pam, pin, pum, papam. Ikusiko dugu. Bai? Pin, pum, pam, pin, pum, papam. Zuek, kortea baldin mazarete, entzungo dezue beste zurdoek nola egiten duten hor. Zuek, pi. Bai, lehenengo zurdoaren ondoren sartuko dituzue golpeak.
Ikusiko dugu polikiago eta bakarrik kortean eginez. Korteko zurdua bakarrik joko dut, pixkat polikigo, eta oinarria orain gure buruari jarriko diogu mazekin. Orduan, hemen mazak markatuko digute oinarria. Pin, pun hori, lehenengo bi golpe hauek, egingo dugu mazekin. Eta ondoren kontra hori tokatuko litzaiguke. Lehenengo zatia, mazekin. 1, 2, 3, 4. Ikasteko, hemen, lehenengo zati hau errepikatzen ari naiz. Gero ikusiko dugu bakarrik behin egin eta bigarren zatearekin lotu behar degula. Baina, hasieran, partez parte ikasteko, bajun errepikatzen. Orduan, lehenengo partea, pin, pum, pam, pin, pum, papam. Bigarren partea, bigarren zatia. Bigarren zatian, hasiera berdina dauke, izango litzakela pin, pum, pan, kontra hori golpe bakarrarekin, baina ondoren, bigarren zurduaren golpea, eta ja segidan, lehenengo zurduarekin batera, baina lau golpe. Orduan, lehenengo zurduaren golpea tokatzen den momentu horretan, guia hasiko gara jotzen. Eta hasiko gara jotzen, baina ez da golpe bakarra izango dira lau. Orduan izango litzake, golpe hau ez dugu egingo kortekoek, baina jakiteko lehenengo zurduarekin batera koinzidituko digula lau golpe hauen lehenengoak. Baina gu korte bezala kontuan hartu beharko deguna, kasu honetan, bigarren zati honetan izango da. Esan bezala, lehenengo kontra bat golpe bakarrarekin eta ondoren bigarren zurdua eta lau kortean. Hori gure hizkuntzara pasaz izango litzake. Pin, pum, pam, pin, pa, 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 pa. Pin, pum, pam, pin, pa, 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 pa. Eta gure pa, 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 pa horren lehenengo golpe hori, pun horrekin koinzidituko luke. Baina guk ez dakoago esan beharrik, ze jarraitu behar dugu bigarren zurdoaren ondoren ja jotzen. Ikusiko dugu momentu baten hiru zurdoekin poliki-poliki nola koinziditzen duen, eta gero ja zuek praktikatzeko bakarrik kortearekin. Bigarren zatia bakarrik izango litzake pin, pum, pam, pin, pa, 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 pa. Pin, pum, pam, pin, pa, pa, pa. Eta lau horiek, gure lau golpeak, lehenengoak koinziditzen du zurdo grabearekin. Pa, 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 pa. Hori ikusteko gero nola sonatuko duen. Praktikatzeko kortea bakarrik eta erabiliz. Oinarri bezala gure mazak. Kasu honetan egingo genuke. Lehenengo bi golpeak pin, pun. Eta kontra hori, beste bat, bigarren zurdua izango litzakena, eta lau segidan. Ikusiko dugu. 1, 2, 3, 4. Pin, pum, pam, pin, pa, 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 pa. Hau ere egin dezakegu, baketa edo maza gabe. Pin, pum, pam, pin, pin, pum, pam, pin. Hori zuek ikusi nola praktikatu. Bi parteak hartu zuen denbora praktikatzeko, eskuak soltatzeko, eta orain egingo duguna da ritmoa den bezala ikusi, kortearentzat, eta bi zatiak batuko ditugu. Bi zatiak batuta, geldituko dena, ahoz izango litzake. Lehenengo zatian esan dugu kontra bat, golpe batekoa, eta gero, bi golpekoa, bigarren zatian, golpe bateko kontra, eta lau golpe segidan. Orduan, pin, pum, pam, pin, pum, papa, pin, pum, pam, pin, pa, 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 pa.
pin, pum, pam, pin, pum, papa, pin, pum, pam, pin, papa, papa. Bai? Venga. Ba, ingo dugu, ja, praktikatzeko zuek, korteko zurdoarekin, eta nik momentu honetan zurdo makillak erabiliko dituk oinarri bezala, neba ez zuela altxakiren egin, edo bezala mazekin. Bai? 2 zatiak batuta. 1, 2, 3, 4. Bai? Hori izango litzake erritmoa ja 2 zatiak batuta eta entzunko litzakena. Bai? Gero, hori pixkanakan, baldin badezue poliki jun praktikatzen 3 kubokin eta 3 zurdoak sartu, pin, pum, pam, pin, pum, papa, pin, pum, pam, bai? Egin dezakezuena da, kubo ezberdinak aurkitu eta behin ikasi lehengoa, bigarna eta 3. Eta hori poliki barneratzeko, gero kalean ez dezue 3 zurdo batera joko. Baina, bueno, nik uste praktika pixkat izateko ondo legokela, orduan. Bai? Eta amaitzeko, beti bezala, behin praktika hartzen baldin badezue, azkartzen joan, bai? Lehen egin deguna hartuko dugu, azkenean hemen oinarria jartzen ari gehan bezala, abiadura jartzen ari gehan, ezta? Beraz, pixkanaka azkartu nahi baldin badezue korteko praktika, egin behar dezuena da, oinarri hori azkartu, bai? 1, 2, 3, 4. Bai? Eta hori, jolasteko nahiko izango zenukete horrekin. Eta horixe izan da. Light erritmoaren zurdoek egingo dutena eta ikasi beharrekoa. Mila esker!